Grabatzen ari garen unean urrengo eguneko seirak izateko 10 minutu falta diren honetan, Lasok eta Peñak atzo Elgetako udal pilotalekuan jokatu zuten lauterdiko San Fermin torneoko Baikoren adarreko finalerdiaren analisia egingo du. Favoritoa Unai Laso zen, beste norgehiagoka askotan bezala, baina atzo Jon Ander Peñak pronostikoak hautsi egin zituen, eta nola hautsi gainera 22 eta 11 gaiendu baitzitzaion Unai Lasori, eta horren ondorioz uztailaren 7an lehendabiziko aldiz izango da Tolosarra Iruñeko San Ferminetan aurten lehen aldiz Nafarroa arenan jokatuko den final handi horretan. Gogoratuko dugu, ostiralean biek ala biek partidak izan zituzten, oso bestelako norgehiagokak noski, batetik Unai Lasok San Fermin torneoko final laurdenetako norgehiagoka jokatu zuen Erik Jakaren aurka, kasu honetan erraz gaiendu zitzaion Lizartzarrari 22 eta 12 irabazi zion. Jon Ander Peña teorian alegian jokatzekoa zen Iñaki Artolaren aurka, gainera berak ere aurreko astean Zaldibarren esan zuen ilusio handia egiten ziola halako partida bat bertako pilotari baten aurka jokatzea, baina azkenerako Iñaki Artolak lesioren bat tarteko ez zuen partida hori jokatzerik izan, eta horren ondorioz Jon Ander Peña automatikoki atzoko Elgetako norgehiagokara sailkatu zen, baina hala ere ez zuen atseden eguna izan, eta gainera kilometro batzuk gehixeago egin behar izan zituen, kasu honetan 6 hora jo behar izan baitzuen alegiara beharrean Tolosatik, eta bertan Arangurenekin batera Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka ez zuten irabazterik izan, baina behintzat partidaren edo norgehiagokako erritmo horrekin iritsi da noski ez ziren era bereko norgehiagokak, Lasorenak askoz ere tentsio gehiago zekarren berekin Peñarenak baino, eta atzokoan Jon Ander Peñak erakustaldia eman zuen, horrelaxe esan behar da ere, norgehiagokak Jon Ander Peñaren erakustaldiaren atzetik noski matiz asko ere baditu, eta analisiro egin ohi dugun bezala horiek ere aipatuko ditugu. Lehenik eta behin esan behar da hasiera kaskarra eman ziola Jon Ander Peñak lehendabiziko bi tantoetan Unai Lasok ere ez zuen distira handirik erakutsi, gainera esan beharra dago azken norgehiagoketan partida hasieran tantoak bukatzea batez ere Unai Lasori asko kostatzen ari zaiola. Batetik Asier Agirreren aurka ikusi genuen, asko kostatu zitzaion tantoak amaitzea, Erik Jakaren aurka ere hasiera horretan kamuts ibili zen errematean, eta gaurkoan ere aurretik ipini da, baina egin batean Jon Ander Peñaren opariak tarteko. Bosna iritsi dira, Bosna berdindu du ostera Peñak, hasiera esan dugu kaskarra eman dio, baina sake hartu duenean ikusi zen Jon Ander Peña askoz ere sakatzaileago zegoela atzo, askoz ere gehiago sartzen zuen ezker horman pilota Unai Lasok baino, eta Unai Laso azkenerako oso behartuta ikusten genuen sakeak errestatzen, pilotari handia da, eta noski sake eramale ona ere, Unai Laso, baina tanto batzuk sartu zizkion, eta Bosna berdindu zutenean hemendikan aurrera etorri zen gakoa. Izan ere, Jon Ander Peñak 10 eta hutseko partziala egin zuen. Ordurako zein izan zen 10 eta hutseko partziala egiterako gakoa? Sakea. Beldurgarri sakatu zuen, norgehiagokaren iraupen horretan, Peñak normalean asko sakatzen du, baina atzoaina ez dakit sekula sakatu duen. Ikeragarri, tarteka pilotak txoste egiten zuen, tarteka ezker horman sartzen zitzaion Lasori, eta honek sake eramale ona izan da ere ez zuen pilota ateratzerik izaten, baina sakeaz gain noski sake batzuk ere eraman zituen Lasok, eta horren alternatiba zein izan zen Peñarena, errematea. Errematean beste behin ere oso fin aritu zen, egia da Unai Lasok ez zuela bere mailarik eman, ez da gutxiagorik ere, batean horren errua esan behar da Jon Ander Peñak eduki zuela, horren errua nabarmen une askotan Jon Ander Peñak eduki zuen, erremate ikuskarriak egin baitzituen, horrez gain ez zion tantoaren ekimena behin bakarrik ere hartzen uzten, eta gainera
tanto batek eman zidan atentzioa atzo. Eren egun esan genuen, tanto bat izan zela, ezkurdiak efektoarekin erantzun eta altunari, bazirudienean altuna ezustean harrapatuko zuela, pilotak efektoarekin frontisaio eta segituan altunak hankapauso hori ezkerreran zeman eta txokoan utzi zuela, Peñak atzo ere antzeko zerbait egin zuen tanto horretan. Lasok efektoarekin erantzun zion, egia da Peña askoz ere barrurago zegoela, ezker hormatik askoz ere gertuago zegoen une horretan, eta horren ondorioz tantoa amaitzeko beta errazago edo izan zuela esan dezakegu, baina hala ere meritu handiko tantoa egin zuen, eta hori izan zen apur bat Norgehiagokaren eta Peñak atzo egindakoaren isla nagusietako bat. 12 eta 6 aurreratu da erraztasun handiarekin, asko jokatzen, bikain sakatzen batez ere, eta Unai Laso pixkanaka bere honetik irteten hasi zen, eta gerora bigarren zatian ez ziren gauzak askoz ere gehiago aldatu, 18 eta 7 iritsi ziren bigarren etenaldi horretara, Peñak asko sakatzen jarraitu zuen, bat ere erraztasunik eman gabe, aukeratxoren bat uzten zionean Unai Lasok ere ez zuen baliatzen, baina zaila da alakoetan aukerarik ez duzunean lehenengoan asmatzea, eta Unai Lasok gerora erraztasunak ematen zizkion Peñari, eta honek ikusita ez zegoela barkatzeko ez zuen barkatu, eta azkenerako pixkanaka tantotxo batzuk egin zituen Lasok, 11 egin arte, hor jada gehiago arriskatzen hasi zen aukera zuenean eta, baina azkenerako 22 eta 11 balentria handiko garaipena Jon Ander Peñaren zat, gainera sari handia, Tolosarraren zat, Uztailaren 7an San Ferminetako estelar hori jokatzean oren eta Jokin Altuna bezalako pilotari baten aurka, halako egunekin amestu izango du noski askotan Jon Ander Peñak, eta hortxe dauka aukera, Nafarroarenan 3.000 lagunen aurrean betekada espero da zalantzari gabe, eta hantxe izango da Jon Ander Peña Jokin Altunaren aurka. Noski final horretan Altuna irtengo da favorito, larun batean igandean da finala, baina larun batean noski partidaren atarikoa izango duzue, final guztietan egin ohi dugun bezala, eta horretaz luze eta zabal hitz egingo dugu, baina esan bezala Jon Ander Peñaren balentria handia. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.